Juan, hemen gaude prestu, naiz konkistatzaiek sarri hartu estu. Oroimenak behar du, geroa babestu, gure historiak egon behar du gure esku. Nondik gatozen ezin dezakegu aztu. Nondik gatozen ezin dezakegu aztu. Arte begien destino krudela, aldatu dezakegu guztiok horrela. Naiz historia jarri aurpegi goibela, entzun nahi ez dutenek entzun dezatela. 500 urte da gero bizirik gaudela. 500 urte da gero bizirik gaudela. Nafarroa bizirik herri ekimen betzela, hainbat Euskal Herriko lurralde osoan gazteluak izan ziren, Nafarroko erresumako gazteluak izan ziren seinalizazioak edo hauek bezalako mugarriak jarri ditu Euskal Herrian zehar. Gu gaur omenaldi bat egiten diogu Nafarroa erresuma horri eta hemen jarri dugu mugarria. Mugarri horretan testu txiki bat dago, historia pixka bat gogoratuz, eta testua jarri dugu euskaraz, erderaz, frantsesez eta ingelesez, eta gaztelaniaz. Hemen, ikusten duzuten bezala, turista giro aparta dago, batez ere udan, eta hortaz, hemen daukate beste ikuspuntu bat, gure historiaren ezagutzen ez den beste ikuspuntu bat. Orduan irakurtu duzu, zer jartzen duen testuan. Bueno, hau motako gaztelua da. Euskaldun guztiak, Nafarroako erresumaren barne zeuden garai batean eraiki zuten gaztelu hau. Badirudi, Nafarroako antxo hirugarrena nagusiak, 1400-1500, eraiki zuela lehen zalaia Urgulmendiaren gailurrean erresuma defendatzeko. Ondoren, Nafarroako antxo seigarrena jakitunak, 1450-1454, Donostiako hiria fundatu, eta segurazki gaztelua berritu zuen, Nafarroako portu importantenetakoa zena defendatzeko. Aurrerago, badakigu Nafarroako antxo zazpigarrena azkarak, 1400-1414, Donostiako gazteluko tenente izendatu zuela Jones Bidaurrekoa eta gaztelua konsolidatu. Garai txarrak heldu zitzaizkion erresumari, eta 1200 urtean gaztelak Nafarroako erresumako mendebalde hau konkistatu zuen, eta itxuraz lehen aipatu dugu tenente Jones Bidaurrekoak ezin izan zuen gazteluaren konkisteekin, baina fidel eutxi zion Nafarroako erresumari. Urrengo urtean zan, tenente kargoa mantendu baitzuen.
1786ko irailak 23an Liburneko akordioaren ondorioz Nafarroak berreskuratu egin zituen Donostiako hiria eta portua. Beste lurralde batzuen artean, 1763an ordea, Gaztelako erregeak berriz ere okupatu zituen, eta egun horrela segitzen dute. Erdi Aroko gazteluaren itxura nolabait jakin dezakegu. Litekeena da, tamaina handiko dorre nagusi bat izatea, hemen gure atzean, eta haren inguruan harresi bat, eta barruti honen lau izkinetan dorre txikiak. 1542ko hiriko plano batean agertzen denez. Beraz, posible da, 16. mendean Erdi Aroko gaztelua hein handi batean zutik egotea. Eta badakigu, hemendik aurrera, obra berriak hasi zirela garai horietara egokituko. Egun ikusten duzuen gaztelua osatu hartzen. Hau da, dagoen testua, lau hizkuntzetan, jende guztiak oroi dezan, eta ez dakitena jakin dezaten, hemen Nafarroako erresumako gaztelu bat izan zela, Nafarra estatua izan zela, Euskal Estatua ere izango dugula, eta gomiratzen zaitu zer, ba, beraien omen, omenez, txaro bero bat. Deko aldean lutsa prestatu dugula. Gogoratu ere, guztionek batez ere mugarriak eta bere gaztuak ditula, eta aldezarreko lautarretan, herria Belfast, Rekalde eta Federikon, jarri ditugula bono laguntza batzuk bostu dutela. Egan bat emanen batzatea, ba, onun dietorri ezin da. Gora Nafarroa! Gora Euskal Herria Estatua! Gora!